Euskal nabigaziorako 19. mendea trantsizio garaia izan zen, tradizioaren eta industrializazioak bultzatutako modernizazioaren artekoa. Mende hasieran, Euskal Arrantzak oraindik Atlantikoko kanpainen amaiera eta ultrajeko itunaren ondorioak pairatzen zituen, batez ere Gipuzkoako flotari eraginez. 19. mendearen amaierarako arrantza jarduera asko aldatu zen, eta lurrunezko ontziak sartu ziren segurtasuna hobetuaz, batez ere 1912ko Bermeoko galernaren tragediaren ondoren. Baina arraste arrantzarekin batera, gehiegizko arrantza bezalako arazoak ere ekarri zituen. Kostaldeko nabigazioa eta itsasmerkataritza funtsezkoak izan ziren Euskal Herriko garapen ekonomikoan. Bilbo eta Donostia portu estrategiko bihurtu ziren, tokiko produktuak esportatzeko eta industriarako beharrezko lehengaiak inportatzeko bidea erraztuz. Ontzigintza azkar garatu zen. Kostaldeko herrietako ontziola tradizionalek leku eman zieten Bilbo eta Pasaian eraikitako egitura konplexuagoei, altzairua, elizeak eta lurrun makinak txertatuz. Nerbioiko ontziolek ontzi modernoak eraiki zituzten, gurutz ontzi bilindatuak barne, eta aurrerapen teknikoak ugaritu egin ziren. Errematxearen ordez soldadura, ikatzaren ordez erregai likidoa, eta diseinu arinago eta eraginkorragoak. Bitartean, Gipuzkoako arrantza flota berritzen ari zen. Formazioaren tradizioare funtsezkoa izan zen. 16. mendetik pilotuek kontratazio etxean ikasten zuten, baina 18. eta 19. mendeetan akademia nautiko berriak sortu ziren, merkatu geroz eta zorrotzagoari egokitutako profesionalak trebatzeko. 1740an Bilbon sortutako nautika eskola aitzindaria izan zen, tokiko erakundeen lankidetzatik sortua itsasmerkataritzako pilotuak prestatzeko helburuarekin. Historia horren memoria itsas museum bezalako museoetan eta Euskal Museoan gordetzen da, non nabigazioaren ikur diren ontziak ikus daitezke, kontsulatuaren falua edo ahontzmendi atoiontzia. Pieza hauek mende erabakigarri baten lekuko dira, zeinetan tradizioak, teknologia berriek eta bokazio marinelak Euskal nabigazioaren norabidea markatu zuten.